Bai, eta hirugarren galdera. Nik uste guen dela 2 edo 3 aste, EH Bilduko batzar nagusietanko ordezkariak Pello Txandinekin batera, eman zenuten prentxorreko bat, edo ez, adierazten batzuk, eta bertan pauso obrerakoiak eta ausartak eman behar zirela adierazten zenuten, ez? Bai. Eta bertan Pello Txandinek esate zuen, elikadura buru jabetzaren hildoan pausoak eman behar zirela herri honetan. Bai. Zeintzuk izango lirateke pauso horiek, edo ez gabiltzaia berandu pauso horiek emateko? Berandu inoiz ez. Berandu ez dira. Bai, egin genuen prentzaurreko bat eskaintzen gobernuari aurrekontuak ateratzea nazio moduko bat, ez? Araban, Gipuzkoa eta Bizkaian batera, ez? Eskaintza hor zegoen eta eskaintza hori orain eraman dugu herrialde guztietara. Eskaintza horretan, esaten dut eskaintza bat zela, pentsatzen dugu ez da beharrezko ateratzea aurrekontuekin bakarrik behar duzunean, baizik eta itunak beharrezkoak dira, eta gainera uste dugu herrialde eta herri hau behar duela itun desberdinak eta gai desberdinetan, ez? Eta pentsatzen dugu ere bai, transizio ekosozial horretan hain importantea dena eta beharrezkoa dena gainera egin beharko duguna, elikadura burujabetza sartzea hor beharrezkoa da, ez? Horregatik pentsatzen genuen eta horrela zehaztu genuen elikadura burujabetza lortzeko edo gutxienez utopia baldin bada eta nola mugitzen garen aruntzez, neurri zehatzak ipini genuen barruan, ez? Alde batetik pentsatu genuen jantokien afera sartu behar dugula hor eta ardatz moduko bat izan beharko lirateke uste dut ia 100.000 menu egunero egiten dugula jantokietan, eta hori ardatz moduko bat izan behar da lehenengo sektoreari eta lehenengo sektorea mugitu azteko eta elikagaiak sortzeko, ez? Beste aldetik, hitz egin genuen ere bai transformazioko guneei buruz, ez? Beharrezkoa da. Lehenengo sektorea ekoiztuko du, baina ez badugu transformatzen ez daukagu produktu bukaera bat, ez? Edo, un produkto final, ez? Eta azkena, importante ere bai nola egiten dugu jubilatzear dagoen jendea nola egiten dugu edo nola sartzen dugu jende berria lehenengo sektorean. Orduan, proposamen horretan, elikadura burujabetza deitzen dena, 3 neurri zehatz horiek hor daude, baina badaude beste batzuk, baina horiek dira importanteenak. Eta horrekin lotuta, elikadura burujabetza beharrezkoa izango da, adibidez beste burujabetzak diren bezala, ze nazioa bat garela aldarrikatzen dugu behin eta berriz, hurrengo astetan egingo dugu manifestazio bat eskatzen nazio bat garela eta aldarrikatzen, eta horretarako jakin beharko genuke edo gutxienez aurre ikusi beharko genuke zer jango dugu nazio horretan. Orduan guretzat elikadura burujabetza oso importantea da, eta bakarrik da baliabideak ipintzea lehenengo sektorearentzat bere esku eta berak gauzak egiteko eta ekoizteko ondo eta hoberen, ez? Eta gero gure jendea, jan edo konsumitu ahal izateko forma edo modu jasangarri baten, modu duin bat eta batez ere modu justo baten. Así que hori da, elikadura burujabetza bai, nazio bat lortzeko. Eskerrik asko, Iba. Zuei.